luzea da. Negua, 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 negua. Udaberria bidean dago, baina ez da oraindik iritsi. Udaberriaren zai gauden bitartean, negua laburtzeko inauteriak ditugu. Zer dira inauteriak? Antton honelakoa da, baina horrela ibiltzen da udan. Horrela udazkenean, horrela neguan. Udaberria etorri baino lehen, inauterietan, Antton horrela jantzi da. Noiztik dira inauteriak? Bazen behin hartzai bat, bazen behin ardi bat, bazen behin otso bat. Bai neguluzea, beti ardia zaintzen, beti otsoaren beldurrez. Neguan, otsoa gozez dago mendian. Gauez, isili dator, ardia lapurtzen. Noiz etorriko da udaberria? Eta belarra berriz jaio zenean, hartzaiak pozik menditik herrira jetzi ziren dibertitzera. Larrua, txuntxurro bat, zintzarri edo joareak edo polumpak. Isopoa, bera da, Ituringo joaldunak, Zubietako txuntxurroa. Eta zu, nor zara zu? Ziripot da, lantzeko ziripot, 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 ziripot. Eta zu, nor zara zu? Mielotxin da, mielotxin, mielotxin, Eta zuek, nortzuk zarete zuek? Txantxoak dira, mozorratuak. Txantxo malakasta, ipurdian bakasta, txantxo pikaroa, kolkoan ardoa. Eta hauek, zer gertatzen da hemen? Markitos, Markitos da. Zalduendo, Arabako zalduendon gaude. Inauterietan jendea divertitzen da. Gauza txarretaz ahaztutzeko. Gauza itxusietaz ahaztutzeko. Divertitu, divertitu, divertitu. Lehen aspaldi, munduan jendea etzen orain bezala jazten. Lehen jendea horrela jazten zen. Lehen aspaldi, Euskal Herrian jendea etzen orain bezala jazten. Lehen euskaldunak horrela jazten ziren. Orain, inauterietan nola jazten gara? Ni Drakulaz jantziko naiz. Ni hawaianaz. Ni neskaz jantziko naiz. Eta ni gizon gixan. Ni tximeleta bat izango naiz. Eta ni txina bat. Ba ni Charleston garaiko neska bat. Ni fantasmaz jantziko naiz. Ni sorkin jantzita ibiliko naiz. Eta ni bailasoz. Ni aurpegia estaliz beste norbait izango naiz. Bihar berriz eskolara. Bihar berriz lanera.
baina gaur inauteriak. Gizakunde, emakunde, orakunde, ostegun gizen, zaldunita, astelenita, asteazkita. Goazen divertitzera. Garizuma naiz, ez jan, ez elan. Ez da divertitu behar. Aste azken ontan buru gainetik hautsa bota. Alde mendi, Garizuma, itxuzia! Banuala! Ez da divertitu behar. Deabrua etorriko zaizue, deabrua! Etxaia kanpora, deabrua! Otsoa, eriotza, ospamendi! Ospamendi! Ospamendi, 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 ospamendi. Ez da edan behar! Ez da edan behar. Hemendik ez behintzat. Utsa zeo. Ai, zagia. Ai, zagia, ustu da. Ai, zagia. Inauteriak dira! Goazen divertitzera! Laister udaberria! Negu gaiztoa bukatzera doa! Deabrua! Gozea! Otsoa! Eriotza! Ospamendi! Ospamendi! Ospa!